Etengabekoak izan dira joan etorriak Azpeitiko Behilategian arratzalde osoan, jende ugari hurbildu da Benantzio Hiruretari azken agurra ematera. Famili eta zenitartekoak unkituta, tartean Benantzioren semea. Arratzaldeko lehen orduan gerturatu da, atzo Hiruretarekin batera Anetora igo zen taldea eta berarekin mendira joaten ziren lagun asko ere. Disgustua ikeragarria. Urrezko pertsona bat, bere baloreak dana egun ona zituenak, lagunen laguna, laguntzoko prest beti, da zulu ikeragarria laguna. Jende gazte ugari ere ikusi dugu, erreferentea zen Hirureta eurentzat. Hemen ingurun ez da lehengo arekainetak jemat, katedratiko bat zen. Eta lagunekin, dekastiekin, eta ezain gaztiekin maixu bat. Bihar goizean erraustuko dute Benantzio Hirureta intimitatean, hileta elizkizunak arratzaldeko 7etan egingo dira Soreasuko San Sebastian elizan. Aurretik, Lagunonak Mendizale elkarteak omenaldia egingo dio.